Horrez gain, Alejandro Dumasek bere Tolosako egonaldiaren kronikan jaso zuen bertako bentan baten, sorgin baten edabearen antza zeukan txokolate sendo, ilun baina zoragarri bat zerbitzatu ziotela. Eta 10 txokolategile zeudela orduan Tolosan, horietatik 6 metatez lantzen zutela txokolatea, eta beste 4 tajonaren, hau da, errota bitartez. 1860an, Arrigorriagan zegoen Eugenio Zurikaldai txokolate maizuaren fabrika, eta dokumentuen arabera nahiko handia zen hura. Bizkaian bertan, Bilboko Artekalen, kokatu zuen Jose Antonio Agirrek Euskadiko lehenengo lehendakaria izango zenaren aititek bere txokolate lantegia. Garai hartan, Artekalen beste 10 txokolategie zeuden erroldaturik. Dokumentuek erakusten digute 19. mendean Euskal Herri osoan maizu txokolategile ugari zeudela erroldatuta. Dena den, Europako beste herrialde batzuetan txertatu zituzten garai hartan industria iraultzak ezarritako ereduak txokolatearen ekoizpenean. Mendearen 2. hamarkadan, Amsterdameko txokolategile batek asmatu zuen kakao pastatik abiatuta, kakao gantza eta kakao hauts fina bereizten laguntzen zuen prentza bat. Eta urte gutxi batzuk beranduago, Rudolf Lindt suitzarrak asmatu zuen txokolatea oskoltzeko makina. Bi makina haiei esker, bilakatu da txokolatea gaur egun hain gustuko dugun produktu. Katilu bat norberarena, arkaizkano. Kopa beretik edan genezake ardoa. Katilua norberarena ez bada ordea, noragoaz. Nirea pitzaturik dago. Gorputzek zainen gisako dira portzelanan arrakalak. Besoetako orein adarren pare. Katilu bat anatomia delako. Zartatua dago puntu batean. Lokatz etena erantziz edabeari. Ez baita leun ahora daramazun oro. Katilua auskortasun lezio. Zure Espainiai buruz daki gehiago zeure maitaleak baino. Txokolatea edatean, katilua da finean edaten duzunaren erdia. Katilua beti zure alde. Ez baita inoiz kontra, katilua. Hain gutxi,